Hala ere proposamen txiki bat egin behar dizuet, neuk ere egin dudalako, Kotxien albistegiak kendu segundu baten eta diskonetan sartu eta gozatu egin dugu. Gorka Urra, arratsaldeon. Beñatik erabide, arratsaldeon. Bueno, Beñat, bigarren diskoa da, kasu? Gustora, oso gustora. Bigarren diskoarekin zatoz, 13 kanta asko. Disko ederra, soinu oso ona daukan diskoa. Badauka trukoa horrek, ezta? Estudio berezi baten grabatutako diskoa dalako bebai. Beñat, bigarren lana, geldialdi bakoitzean, eta gaur aurkeztuko diguzu. Disko horrek gordetzen duena. Hori da. Zer sentitzen da, diskoek kaleratzen danien, ja horren beste bueltaka dauden kantuak ja forma hartu eta diskotxu baten plazaratzen da nien? Nik egia esan kriston lasaitasuna, izaten da lan pilo bat, kasu honetan egon 3 urte honi bueltak ematen eta lortu arte kanpoan eukitzea. Orduan, ja masterra entregatzen dizuten momentua da, orain ja badaukagu relajatzea eta kontzertuak eta pixkat parte politxen azkenean ez gozatzen hasi. Besteak beste Beñatzuk sortu dituzulako, konposatu, zeuzara purtsuet, zeure izenarekin dator proiektua bebai, zeuzara purtsuet harima, baina ze ondo inguratuta zauden, besteak beste Gorka daukagu albuen, ze musikari, ze soinu ona daukan. Diskoak, ze ondo sonatzen duen, Gorka, egia? Ez dut kontako, esan usatzen hau asko. Musikoen lana kristona da. Azkenin, eukitzea baita gure estudioa, bere estudioa grabatzeko eta lasaitasun bat eukitzea, egiten du kristona handia. Esaten gabiltzelako, adunan Sonola estudioa. Zegoen estudioa da, zeure estudioa da? Lehenengo diskoare horre egin genuen, eta betian neukan buruan hori, noizbait nire estudioa montatzea, nire kantuak lasai grabatzeko, nahi duten buelta guztiak eman, eta martxan daukat, eta egia esan gozada bada, ensaioak ere horre egiten ditugu, kantak prepatzen poliki juten geha, maketa bat grabatzen dugu, eta... Nolakoa da estudioa? Hau, orain gure lankide batekin, gazti hau, eta esaten gabiltzelako nik oino gehi urte egiten nuen onelako elkarrezketak irratiren esate baterako, eta estudio batera hurbiltzi esan, zinezkue, esango dugu. Orain, gauzak asko aldatu direlako, autokoizpenak daude, esate baterako, zegoen estudioak eta dituzue. Nolako da zure estudio eta zergaitik egiten duzu apustu hori? Nik uste jendeak estudio bat esaten duzunean imaginatzen duela hor kriston maila, botoi askorekin eta zea, eta gaur egun aukera dago gauza txikiagoekin eta hartu eta da leku txiki bat, daukagu kontrol bat, monitoreekin, previo batzuk, eta gero kanpoan grabatzeko lekua, ensaiatzeko lekua. Uste dute era digitalak azkenean hurbildu indula edozinei eukitzeko aukera. Gero, horrek ez dukentzen gustu eki behar dela. Landu in behar dela eta aukerak asko zer esangoak dira gaur egun. Onerako eta txarrerako. Gero eta gehiago egon daitekelako. Disko bat plazaratzen duenak edo bi plazaratzen duenak ateak zabaltzi ez delako bat perreza. Beti-betiko musika entzuten dugulako, beti-betiko liburuak irakurtzen ditugulako. Ez dakit, autoreak, maite dituzun autoreak edo maite duzun musikarien diskoak entzute dituzu, ze zirrikitu dau musikari gaztientzat sartzeko horretan? Zaila dago. Azkenean eduk ere batez ere bultatzen gaitu musika berak eta kantak sortzian prozesu horrek eta gero saiatzen geha aldegun eta gustatuko litzaiuke jotzeko aukera gehiago izatea eta musika entzutea, baina azkenean bado aurrera eta lehenengo diskoa egontzan irratian jartzen dute eta azkenean entzuten du jendeak eta polita da. Bigarren disko honek be, altxorrazko estilo ezberdinak be bai, badaukalako popetik, badauka gitarra doinu hori folkagoak diren kantak, funkiagoak diren ape bai, ederrak. Gorka, ibili zarelako zaude hor lanien estudioan eta onerako eta txarrerako estudio bat izati etxien noiz amaitzen da. Bestela sartu behar zarelako estudio baten eta grabatu. 5 egunetan edo 15 egunetan, baina zuek ez. Nik uste dut eskerrak elkarrek jarri zigula azkenin epe bat, eta esan zuen, ja, bukatu behar da, ez da horregoen diskutitzen, sartzen gauzak. Alde batetik gozada da eukitzia denbora, gauzak lantzeko, zeintzeko detai guztiak ez, eta ez bakarrik musikaliki, letrak ere Beñatek asko lantzen ditu, ekartzen izkigu, da biziola prozesu bat, abesti bat, eta guk denon artean pixkat lantzen dugu, eta hasieratik bukarara kontrolatzia hori da, plazer bat, da gozada bat. Ez ditu esaten horregoten dian borrokaek eta denik horlaben eta asko, eta ongo bere alde txarrake baitulako, azkenean ordu asko dira, zain behar dezu hor, nire kasuan batez ez ni grabatzen ditu denak, grabatzen de Gorka, grabatzen de nire burua,
Eta, bueno, gero horre eukitzen dugu borroka hori, ez, nondik eraman, handik, hemendik. Gustatzen zaio kejatzea. Baina... Zergaitik hau guzti orduen, niri asko gustatzen zait galdera hau egiten. Zuen erantzunak asko gustatzen zaizkidalako. Ordu asko nenatzien, lan asko nenatzien, ez dakizuen maitza zein izango dan, ez zarete honetatik bizi, bla, bla, bla. Zergaitik horren beste lan? Zer jasotzen duzu egueltan? Igual planteatu beharko genuke hori ez Ni planteatzen dut, askotan, batzutan esaten dut, beste lan eta, baina, bueno, ez dakit, azkenean badago zerbait, nik askotan pentsatzen dut, esaten, bueno, jazta, etxean geldituko naiz, lasai sofan eserita, baina, gero badago zerbait, bultzatzen dizuna hor barruan, esaten dizu, bueno, beste, oain adibidez oso urrut ikusten dut kanta berri bat idaztia, hau justu bukatu dut, baina, gero zein egunetan hartzen dizu gitarra eta melodia bat sortzen dizu eta horrek pizten dizu gauza bat barruan, esaten dizu, hau honekin zein behar dut eta azkenean egongo da hirugarrena eta laugarrena eta esaten eta hori ez dela geldituko. Musikaren magia hori bai ez da barka? Kurtsu magiko edalako hau dana? Eskatzen dizu gorputzak ez dakit, ez da esplikatzen, da zerbait barruan daramazuna eta eskatzen dizu eta gero ez da gehiago eta posola, hemen bukatzen dugu azkenin ez, pixkanaka. Bueno, Donostia aldetik zatozie irakurtzen zuen eskerrak eta zema musikari eta zema jende eta egon zareten hemen, bada horrelako sare bat, musikari gaztiena, oso musikona egiten duzuena, batzuk bestiekin egoten zarete, lagunak zarete esango dugu bai, zer dago hain gauza politxek sortzeko? Pentsatzen nik uste, berdina zirraro sentitzen dugun jendia eta azkenean mundu hortan gabiltzanak eta Donosti bezalako hiri batean oso txikia da, orduan oian sekzionetan, edo, mila gauzetan, kontzertuetan, azkenean askotan publikoak izaten geha musikoak beak, ez? Orduan, hor sortzen da zirkulo bat, azkenean politxa dare, zaude kontaktuan beti inguruko musikariekin, eta batzutan behar dezunean norbait kantatzeko, gogoratzen zaizu inguruko jendean. Esan behar bine urte pixkat gehi baitut, eta nik uste dut dela, azken ni hasi nintzanean etzen zer ikasteko, zuk gitarra eta kaseta jarri hartzen dut, inkluso afinazioa aldatu, eta gaur egun dagoen informazioa, musika eskolak eta asko egin du baita. Jendeak ikasketa oso nahitu eta oso prestatu etortzen da, 20 urtekin ja daude musikari batzuk, nik batzutan, gure bateria, oin David substituitzen nahi dena, 20 urte ditu eta pasadaran jotzen duen, eta sola dator gazteria generazioak eta pixkanaka hobetzen. Eta jarrera horrek mantentzen bai, Gorka, azkenien hau izateko erabat dalako bai, lehen etorain. Musikari izatie aukeratzen duenak, zozaitxek aukeratzen duelako hau. Maite dulako. Hori ez da duda ikan, ez da lan bat esan zuela, diru irabaziko musikera izango nazez kontrakoa, ez? Izan behar du pasio bat, bizi barruan eukitzia eta zerbait kontatzeko beharra bainatek da gana, ez? Asko letrakin eta... Bainat, egingo dugulako berbaia zegorde duzun, zer inguruzkoak diren, disko hobeto ezagutuko dugu, bainatik erabide moduen datorrelako diskoa, baina esaten gabiltzatzien talde bat dagoela, nortzuk inguratu zara, nola sortu da taldie bai? Zein da zuen bidea purtsuet? Lehenengo diskoan beste musikara batzuk egon zian, Gorka da hasieratik daun bakarra, eta gero diskontan grabatu dute David Etura bateria, Mati Aranburuk bajua, Peio Gorrotxateik teklatuak, eta gero ekitu dugu kolaborazio pare bat, Lidia Insaustia hotxetan eta Sara Zurza. Eta horiekin osatu dugu diskoa. Eta orain bai, gaizki dabil, eta dabil bajan egon da, eta pixka bat apartatu behar izan du, eta sartu da Ibai Ros, bateria jotzea, eta zuzenekoetara. Zuzenekoetan, erreza da, bainat, zuzenekoetan hemen data batzuk badituta puntatuta, gero esango ditugunak. Erreza da zirkuitu hori zabaltzie, zuzenekuek eskaini alizatien, zeuek mugitzie? Zaila da, eta gaina da nahi lan bat gehi gustatzen ez zaitena, eta azkenean egin behar denik ez daukagu, manaiarek ez daukagu, orduan gure kontua gabiltza. Igual norbaitek egiten badu, Euskalo, igual hori nahi duen. Hori da, irekia gaude, Baina bai, kostatzen da asko, aparte lan ondia da, deitu beharrezu, gainen on beharrezu, kondizio minimo batzuk lortziarez da erresa, eta azkenean gu 5 pertsona gea, bakoitza bere instrumentuekin, eta montajea da, ez? Eta kostatzen da, baina hor gabiltza, aldeten neurrian iten dut, eta kontzertu batzuk lotzen, eta espero du pixkanaka ate gehiago zabaltzia, eta kontzertu gehiago ematiaz ezkin. Ostiral honetan Bilabonan zauz. Bai. Ostiral honetan gure aretoan, Bilabonan. Zortziretan? Zortziterritan. Zortziterritan. Irunen,
hilaren 24an, Azpeitin, San Agustin Zeleku Politxe abenduaren batien, eta Otxenean Durangon, abenduaren 6an, handik bagabiltz eta hurbiltzen garan, ikusten zuen kontzertu bai. Hasita maitu, Gorka, kontzertu batek badaukalako zeo zer, bai, ezta? Diskoak zuzenien erakusteko izango direlako, eta energia hori eta jasotzeko, eta jendeari gustatzen zaion egiten duzuena. Nik uste dut, nik behintzat behak ez dakit, igual behak baita gustatzen zaio, nire zatirik politxena netzako da erakustia jendia, ez? Zuk hainbeste ordu pasata gero lan zen, publikoan, ez dakit, iritzia, senditzia eta horra hurrien, ez, eukitzia oso ezberdina da, eta netzako horregatik hasi nintzen gitarra jotzen, ez, jotzeko zuzenian. Zer entzuten zuia? Zer dago disko honetan? Zeri egiten diozu hau bai, hau ez? Bueno, nik uste artista asko daudela, baina batez ere ni badaukat influentzia bat John Mayer artista asko gustatzen zait, eta nik uste beretik asko lapurtzen saiatzen naizela, ez? Nik bere maila ikusten dut oso altu, baina bai saiatzen naiz bere kantatzeko modutik, konposatzeko modutik hartzen, eta nik uste bere kutsu batzuk baditula diskoak. Eta gero, noski beste musikoen kutsuak ere, Gorkari hemen fondon daukagun kanta hau, funkia eta bere asko gustatzen zaio, eta bere kutsuare badauka diskoak. Usten diten, batzutan bai. Baina martxona daukonek, azten delako disko, azten delako oso, melodia oso, ez dut esango, erreza baina oso melodiko da kantu, eta bigarrenan ja aldatzen da, hirugarrenan ja badue folkera, gero barriro be balada basartzen dugu. Nik uste lehenengoa baino gehiago, experimentatu dugu lehenengoakin baino gehiago. Eta gaina daka beste zati bat askoz biziagoan ikusten dut bigarren diska. Lehenengo diska boltzan gehiago, etxien duteko lasai ez da, hone dakaia martxa edo denetaik dago, azkenin, bai dakala beste bizipos bat edo bizitasuna. Bueno, esaten dugu beti, gero guk gonbiatu egiten zaituztegulako joten, eta ezberdina da diskoan entzuten dena, eta hemen formato akustikoan entzuten dena. Hala ere, diskoko kantu lasaitxu bet aukeratu zui, ondo, bertsio akustikoan jotzeko be bai. Esaten zabiltzena, koruetan laguntzaileak izan dituzuelako, lehenengo aldiz entzuten, korue, ze koru politxe. Eta azken kantari dizten zara nien, ze politxe da, ez dize. Parte hartu du Sara Azurzak, eta egazen, printzipioz de korua egiteko asmoa zen, baina esan nire probatu zezu kantatzen estrofa hau, eta oso politia egin zuen, eta azkenean horrela gelditu da, eta politia izan da, oain arte ez du inoiz egin, manere nik idatzitako kanta bat beste norbaitek kantatzea, eta politia izan da, nik uste oso politia gatu. Emaitza politxe, diskoen oso ondo amaitu egiten da gainera, eta oso lasai amaitzen da, oso politxe da. Hau, ez da ekia, entzungun abestize, orduen etxeko jakitzeko bai, ze musika politxe egiten da bien. Bainatik gara, bide, Gorka aurra hartu leko mestez, eta gero borobilduko diskoan zer dagoen oraindik kontatu barik daukagulako. Esan dugu, bigarren lana da, bainatentzat, geldialdi bakoitzean, eta estilo ezberdinetatik aukeratu dugun, ez da ekia zegoentza danontzat gozatu egin behar dugu, Gorreskua maitia gelditzeko natorta zapaldu gabeko lurra zurekin zeharkatzera ez da epeltzen hauena, ez da ekia. Ez da ekia, asetzen hauena, ez da ekia. Oitu gaitezen bio, zerua atzekin dastatzera. Laino aldi bakoitzea, ostartea
zabaltzera. Ez da ekia epeltzen nauena, ez da ekia. Ez da ekia asetzen nauena, ez da ekia. Na-ra-ra, na-ra-ra-ra, na-ra-ra-ra-ra-ra, na-ra-ra, na-ra-ra-ra. Na-ra-ra, na-ra-ra-ra, na-ra-ra-ra-ra-ra, na-ra-ra, na-ra-ra-ra. Ez da ekia, ez da ekia, ez da ekia, ez da ekia. Haupa, bainat eta gorka, ez tarritzeko gero kamaradanak eta ahozagon lan egin nahi izate honelako kontzertu intimoak euretza bakarrik emonda, plazer bat alako, eta etxekoentzat, zuek astu barik. Zer txibatu idatea bestuten zauzien bitartien gorka gitarrak egite dituzula lotiarra zarala? Bai. Gauza asko egite ditu, bideoklipa ere bai? Naz, el chico pa todo. Bi gitarra akustika horiek beria dira, gainera. Izan zen kuriosoa ze. Bai, ze politxe hori, mesedez? Egin zituen 3 gitarra, nire lagun batek erosi bertzion bat, eta junitzen laguntzea, aukeratzea, zein nire ustez zeinak sonatzen zuen hobeto edo. Eta probatu nun hori, eta esan nun, gitarra hau da niretzako gina, eta azkenean erosi nion. Ez nuen presupuestorik ez asmoik, eta pagatu nion pixkanaka, ja dana horrein dut da. Eskerra, bestela nintzen gorrikoa. Gorka ze politxe, noiztik? Zelan? Nik uste dut txikitatik ginen zela hola, azkenean, ni txikitatik gauztek desmontatzen dituen, eta lehenengo gitarra jaso nuen, lehenengo zein nuen hartu, desmontatu, tripak nola egiten zan, nola egiten zan, ez? Eta hortik anatea zian grinoi, eta, gitarrak, amplifikagailuak ere fabrikatzen ditut, pedalak, eta nago un poco loko. Diskoan bere soinutik asko da, bere gitarrekin grabatu dugu, bere amplifikadoriekin. Eta egia da berak, urte pilo da mazki, gitarra egiten soinuak entzuten, eta ni berakin asko ikasi etorri. Gitarran soinuak, eta oso belarri hona du, eta alde hortatik egia kriston zorte eukidet, eta... Gorka, nire txin entxufe bat hau kolokateko. Ez da ez gaitxik, baina, itzein goa ber traktoren bat egiten duen. Joten noiztik, bainat zu, ez dugu esan, noiztik, noiz hartu zen duen gitarra bat edo, noiz sortu zen duen kanta bat? 14 urtekin, 13 urtekin hasi nintzala gitarra, izan zen kuriosoa, ze Bilagonako eskolan egon ni, eta han musikako irakaslea lortu zuen, adunako da, adunan bizi da, itzia. Bera lortu zuen eskolak erostia gitarrak, txirula eman beharrema gitarra emateko. Eta lortu zuen eskolak erosi zituen, eta orduan, hor lehenengo aldiz hor hasi nintzen, gitarrakin leheno piano klase batzuk hartu nituen eta hola, baina gitarra hor lehenengo aldiz hor hartu nuen, eta asko gustatu ditzaia, manun klasekide bat klasetak juten zana, orduan beraekin jarri nintzen, eta gero hasi nintzen musika eskoletan, eta hor loatzen egon nintzen, eta hainbat lekutan klaseak hartzen, kantoko klaseak ere bai, eta gitarra jotzeakin jaz izan berez etorri zitzaidan kantak sortzeko. Hortzuet melodia hori eta kantak egiteko gogo hori, bai. Oso melodionak dituelako esaten gabiltze, disko oso ondo grabatuta da, oso soinu ona dauko. Momentu baten esan diazu, elkarren babes hori bai izan duzuela, jarri, ze puntotara arte da garrantzitsua, Gorka? Hombre, nik uste dut lan gehiena guk ingo dugula gure kasa. Elkarrek, eukitzeko aukera norbait banatzeko eta inkluso difusio bat eukitzeko asko laguntzen du. Horre izan da paperik handina, eta gero baita gehien estudian masterizatua izan dela diska Victor Sánchez. Sánchez, izenekin oso txarra naz.
eta bueno, laguntzen du asko, esan. Nino lan, autolan asko dago. Jendeak askotan uste du, elkarrekin zaudelako, dena ingo izutela, ez gure lan handia dago atzetikan, eta gero, bueno, babespen hori ukitzea laguntzen du asko. Garai ilunetan, eskuratu hori dugu ikusmena, bainat, ez zarete beldurtu bez, ez dira sasaionak, edo sasoidanak txarrak direlako, edo sasoionak onak direlako, edo hau dalako gure sasoia, edo zerbait egin behar dalako, edo bai, zeri buruzko, zeure kantu baten letra dalako, zeri buruzko kantuak dira? Bueno, denetik dago, bai, kantu hori naturaz ari da hitz egiten, eta nola, igen naturaz untxitzen, eta nik esperantza eman nahi dut, eta batzutan naiz gustatzen zaigun, gauzak nola joazen ikusita. Baina bai, badago, eta nik uste diskoan hori asko dagoela, esperantza asko, aurrera jarraitzeko. Baikortasun hori, ez da disko tristea? Ez, gaina hori nik uste, bueno, baita ere, bizitzan egora izan da, nik lehenengo diskoa adibidez idatzi nuen bakardadean, oraindik talderik ez neukan, proiektua martxan jarri gabe zeon. Eta hau beste egoera batin izan da, ja taldeakin neon, eta bueno, baita ere da modu bat nire buruari indarra emateko, ez? Azkenean lan pilo bada, ordu pilo bada, eta aurrera goaz, eta nik uste hor lortu etela transmititzea kanta askotan indar hori eta aurrera jarraitzeko gogo hori. Hemen, ez dagoen informazio horriz den dakarrena, bimiatek hitz egiten du gainditu beharreko estopoen aurreko ausardiaz, maitasunaren beharraz, ederra. Gero, triste zauzinien eta sortzen zuien disko horrek oso politxetie, bai, baina tarteka oreka mantentzio ondo dau zuen buruentzat, bai. Naturarekiko loturaz esan dugu, gizakiarekiko elkartasuna, bizitza, ez da? Bizitzaren alde bizi egin behar galako. Gaztetasuna, bainat ikustatzu, sasoien zauzela, disko eder batekin zatozela, edonon defendatzeko moduko diskoe, ia zuzenekuetan eta aukera asko daukazuen, jentaren gana hurbiltzeko. Durango kastokaio da datorre ongo gara adi, handik bazauzien bebaia bueltatxu bete emoten duguna alkarri ikusten garen. Benetan, disko ederra dalako, kotxien aratona, buelta ederrak egin ditut, eta eskerrik asko bainat eta gorka plaster batzuek hemen izatie. Tetorri laster, beste baten, beste kantutxu beten zuten, ezta? Zuei gonbidatzeagatik plasterra izan. Bueno, gitarrak egiten eta bideok egiten, Gorka. Bai. Bideo bat zelan nahitzen da? Zelan nahitzen da? Lan askorekin, ez da? Lanakin, bai. Gaina hontan guztiz autodidaktanaz, eta ez dakit, uste kuriosan atzela eta niatekin aspalditik biltzen ginen horra gazak, igual garatuko dugu, eta azkenin, lehenengo hain genuen, hau da bigarrena, gaina, ez da lehenengo behekin egin duguna. Eta, bueno, pixkanaka, par batzukin, diskusio batzukin ere, eta... Berak dauka gaitasun bat, zehozer buruan jartzen zaionean, oain nahi zuen, ikasi nahi dut nola egiten dien bideoklipak, eta hartzen du, eta pasako du gaua loin gabe YouTubeko bideoa ikusten nola egiten da, eta ikasten du. Eta hortan egia esan, kriston talentua dauka, jarri zaio guain, eta bideoklipa, ikusiko duzue, baina oso bideoklip politxa egin du. Nola, saltzen gauen, Ondo, zubakizu talentu eta energizia dagoen lekuen inguratu behar dela, norberari behar purtsu epegaten jakon, orduen plaster bat, zuekin egotik orkata bainat, laster arte, esaten gabiltzelako bideoa, ikusi, gozatu hau. Labar sakona, oiu batean ari zaiteika, arriskuaren mugagabetasunak liluraturik nauka.